nire kasuan ez, zeren gertu bizi naiz, baina ez hain gertu ze agian zarata gehiago gongo da edo, baina niri asko ez ditu frituko, baina ez dakit hemengo bizilagun egian bai, baina niri ez. Berez oso gaizkiz, unibertsitatetik asko zurtio gelditzen zait eta gaina hemen gertu bizi naiz baita ere. Orduan, han geldituko balitz nire autobusa hartu beharko nuke, tranbia hartu beharko nuke eta gero autobus bat bai. Orduan bat, bastante gaizki gelditzen zait. Egia dana da, pixkat igual hemen kaos xamarra gelditzen dela, autobus guztik batea gelditzen dienen edo, baina kokapenagatiken bai nahiago hau beste baino. Bastante txartoz, ni klasia daukot hemen gertu eta ez dakit hori ezin bikoten, beste bus bat hartu edo tranbia edo bion ez dakizien bioten. Ez dago informaziorik, nik ez dakizera hartu bioten, pango nazara lehenko gunean, edo internete bidez bilatuko dut edo baina, hola. Ikuste dut fakturazioaren 90% edo horrela jetiko dela, eta azkenean hemen dauden taberna gehienak dauden arrazoia da hori irentokia egotea. Ikusi da zer gertatzen den, gero begiratu zer egin daitekeen fakturazio hori berriro lortzeko beste alde batean.